Bat, bi, hiru, lau eta bi gorri. Gogor, bat, bi, apaiz. Berdea lehenengoa, berdea. Bi aldiz. Gorria. Berdea. Urdina. Ikutu. Guau. Ez du zailan, baina. Saiatu, gorria. Gorria uste zela. Karan. Berdea. Urdina. Berdea berriro. Saiatu berdea. Ai! Ondo, venga, orain berriro. Vale, horia, Noa. Berdea, Noa. Vale. Gorria. Apa. Oso ondo.